errealitatetik kanpo dagoen zerbait. Sentimentu indartsuak berez gainezka egitea da poesia. Kaixo adiskideak, ongi etorriak izan zaitezte 12. eta azken geltoki honetara. Euskal Deklinabide kasuak, esana dugu jadanik 6. geltokian, bi multzo nagusitan bana ditzakegu. Batetik, kasu gramatikalak dauzkagu, eta bestetik, kasu ez gramatikalak. Azken hauek, aditzean inolako eraginik ez duten kasu ez gramatikalak ikusi ditugu dagoeneko. Gaurko saioan, kasu gramatikalak ikusiko ditugu. Horiek bai, horiek zuzen-zuzen eragiten dute aditzean. Perpausan agertu orduko, aditza dantzan jartzen da eta itxuraz aldatzen du. Kasu gramatikalak hauexek dira. Nor absolutiboa, nori datiboa eta nork ergatiboa. Ikus ditzagun banan-banan. Nor Euskal Deklinabidean oinarrizko kasua da. Gainerako kasu guztiak beraren gandik eratortzen dira. Nor kasua, subjektua zein objektua izan daiteke. Ikus dezagun. Miren bakarrik dator perpausean, Miren subjektua da. Mirenek bideoa dakar, perpausean, bideoa objektua da. Nor kasuak ez dauka kasu markarik. Mugagabea bada, hitza artikulurik gabe doa. Hainbat gizon dabil. Zenbait ardi galdu da. Neska asko ikusi dut. Mugatu singularra bada, hitzak singularreko artikulua darama. Gizona sartu da. Ardia dator. Neska badoa. Mugatu plurala bada, hitzak pluraleko artikulua darama. Gizonak isildu dira. Ardiak erori dira. Neskak dabiltza. Nor kasuko galdetzaileak hauexek dira. Nor, nortzuk, zer, zein, zeintzuk, zenbat. Jarraian, erakusleak nor kasuan ikusiko ditugu. Hau, hori, ura, hauek, horiek, haiek. Eta bukatzeko, pertsona izen ordeak nor kasuan. Ni, i, ura, gu, zu, zuek, haiek. Honezkero, aspertu zarete hainbeste errotulu eta letrarekin. Ikus dezagun bada, denborari galdu gabe lehenengo adibidea. Nortzuk etorri dira? Nortzuk? Hobe, nor galdetzen baduzu, Iker bakarrik etorri data. Iker bakarrik? 5 minutu falta dira. Ze Iker? Iker kanpo plano ala landa zelai? Iker landa zelai. Proiektorea prez dago. Zer esan duzu? Proiektorea prez dagoela. Proiektorea, bai. Izu goian, eh? Urduri zaude? Bai, urduri nago. Balasa, eh? Ez dira, otsoak eta. Zenbat enpresa buru etorri dira? 5? Eta zenbat falta dira? Beste 5? Ui, Oiane, urduri zaude? Bai, oso urduri dago. Bai, arrazoia daukazue. Oso urduri nago.
Etorri dira enpresaburu guztiak. Zein txosten hartuko dut? Gorria noski, urdina nirea da. Jakina, gorria. Hartu oiane. Zer da hori? Nire kutuna da. Zorte ona emango dizu. Eskerrik asko, Mikel. Orain lasaiago nago. Joan behar dut, banoa. Haupa, neska. Horatu zezen adarretatik. Proiektoria prest dago. Urduri nago. Etorri dira enpresaburu guztiak.